Aholku mordo bat entzuten ditugu egunero. Bai, kirola inbiar dala, ondo jan behar dala, ondo loin behar deula, baina segertatzea hemendik sartu eta hemendik ateatze zaigula. Gaur, Aritz Murgiondo etorriko da eta ikusiko zue. Hemendik sartu eta bertan geratu bertzaizu edana. Adi lagunak, nutrizionista eta aholkulari bikaina data. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Aritz Murgiondo, ongi etorri, zer moduz? Epa, Joseba, oso ondo, bai, gogoz. Hemen ibili gaituk, aholku asko entzute izkiaula, itxikitan ebaize, aholku asko mate izkien, etxien adibidez. Bai, gela ondo jaso, hortzak ondo garbitu, etxeko lanakin. Oia, batzutan nahi baino gehiago, baino, bai, saiatzek ginen batzu betetzen, baina ez genuen dena betetzea lortzen. Bikain, eta gaur egun, hor jatziken bezala, la bombilla saludable. Horrekin nahiaiz, buru belarri ez da, eta jendiai aholkuk ematen, eta txukuntzen jendiai ez da. Bai, eta gainea ironikoa da, ze gaur egun nire amanik bezero edukidet, orduan gaur egun Bai, agingoiek nealetik bereatea dipazti. Onda, eta kasuite aldik. Bai, egia esan urte askotan ez dut lortu, baina beraekin bizitzen nintzanean ez nun lortu, eta gaur egun online bidez lortu dut, así que oso harro nago. Ona. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzea aiz? Ba, oso justu, dakaten zortea da oso simple jate guztitela, eta orduan oso plater basikokin tiratzen dut eta hola xena bir. Eta horti dator, askotan hemen gora etortzega gauza berezik egiten da asteburutako platera, baina azkenean osasungarria danean produktua, elaborazio simple bat, eta maira, ez da? Eta jendeak ere eskertzen du, ze oso sukaldari finanak egiten du, baina niri bezero gehienak ere eskertzen dute simpletasuna, bixi prestatu alizatea, eta sukaldean denbora gutxi pasatzea, ze seme-alabekin, lana, zure eguneroko gauzekin, nahikoa komerilla. Orduan ikasiko jau, sukaldian, nutrizioan, eta gero ariketa fizikoa bai garrantzitsuak ez da? Oso. Biletan beharrezkoa batzutan, igual bietako bat okersiago emate zaizu, baina bata ezin da ondo eman bestea gabe. Ados. Bueno, lagunak, ingo deuna da taliateli batzuk, ikusiko zuek krema pare batekin, irugiarra kuruskarri, eta aldi berian asko ikasi. Osasuntxo oteko eta indartxu, umoretxu bai. Bueno, lagunak eta Aritz, garatuko izuet pausuz, nundik noebiliko gehan, errezeta hoiteko garaian, bale? Ingo deuna da, pasta ingo deuguk. Hemen dakau, semola, gari irina eta arrautzak. Ingo dituguna da, elkartu, olio tanto gauta, gatza pixkat, orea landu eta utzi geldikan, reposo pixkat, gero makineatikan pasa, eta hemen dakat, irina eta semola, bilak naztuta, gero luzatzeko, erabiliko dugu. Hemen di pasa, fina luzten deunian, pixkal gueltak emango eskilou, eta gero labanakin moztuko dugu, eta ja, taliateliak inda utziko ditugu. Hori gero egozi txiki batekin, listo ukiko ditugu. Hemen ingo duguna da, krematxo bat, burrata eta mozzarellana. Hemen dakau esne gaina, eta ingo dituguna da, epeldu, birrindu, eta listo. Gatzan puntua, nola gaztak jabadakaen, igual pixka bota berdio esne gaina gehituko deulako, baino gutxi biharko. Eta gero, ingo ditugu irugiarrak, xigortu ere bai. Behin, kurruskari daudenian, moztuko ditugu, gio gainetik botatzeko. Eta hau gutxi balitz, ingo dioguna da, ohetxo bat, krematxo batena barrengorrina. Ingo dioguna bai baratzuri eta tipulina gurinetan goxatu, gio barrengorrik bertara gota, barrengorrik zuku botatzen duenean eta ja nahiko inda daudenean, ille inda, esne gaina botako dugu, eta hori ere bai, birrinduko dugu ondo, iragatziko dugu, jarriko dugu oinarrian barrengorrin krema, gero jarriko dugu pasta, gero beste krematxua gaztana gainetik, eta kurruskari pixka gainetik botako dugu. Ados? Jode, uste ne txeko pasta baino hobietako ala. Bai, saiatuko gea, gero hini biarek etxian, Egia esan, baitu, normalian osagaietan semola jartzen du nian, hau izatea, eta gari gogorra izatela, semola ez trigo duro, da grano potolua. Eta honekin, pasta normalian italiarrak honekin iteue. Beste batzuk irina jartzeu. Eta irina gehienetan refinatuago izaten da, eta orduan honek esaten du hobia dala. Nei danak ondo sentatzen, baina hori pasta asko ez jatenik, eta
nestak itzuk esango zu, pasta asko jan behar da, gutxi jan behar da, ogila jaten bade uneikoa dakau hidrato aldetikan. Askotan oso gaizki ikusi daude hidrato karbonoak, Bai. jendeak beldurra die, baina eske ez diogu honi beldurra eduki behar. Beste, ultraprozesatu hoitan jate ditugunak dira benetan arriskutsuak, eta nere bezero guztik dazkate hidrato karbonoak eta pasta. Ze gertatzen da, gero eta persona kirolarigoa, osasuntsuagoa eta mugituagoa izan, Ondo tortze zaik, ezta? zure pasta kantitate horiek handiagoak izango dira, baina nik eniz geoke inorrik guztiz kenduko, eta askotan hori iten dugu. Beitu, askotan nahi batek esan zitzan, nik gutxin dut irina jatia eta asko sobeto sentitzen, claro. Bolikaua gutxitu jatia, pasta pizza industrialak, Claro. Gaineta txarroiek, eta orduan, hobea indek. Baina horrek ez dina izan, egun baten pasta on bat, ogi on bat, olako zoze jatiak akela, ez da? Hoi da, gainea, jendeak uste du dala bere aldaketa global hori aldaketa simple batekin dula. Ni eskenen zitete, aritz, ze sartzen eto ze kendu? Eta nik, eske, hobetu berdegu elikadura osoa, zure bizi estilo osoa. Ez da aldaketa simple bat. Hori nahi dugu denak, gauzatxo bat aldatu, eta dena bikain. Baina dia detaile txiki asko denak bateratu eta emaitzak lortzen dira. Ados. Bueno, lanian jarriko gea, bale? Vale. Lanian jartzeko, beitu. Horia jarriko dit martxan, neuk? Ona zuzuk, landuko zu, esku indartxo jakin zeitu ningo zu. Errexena, Ana. Bale, ingoek eta hola gero txian iteko ikusiko ze erresa dan. Vale. Zatik jendeak esate, pasta, ze kristo... Oso erresa daitia, oso erresa, ikusiko zu. Bota berdezuna da. Ontzira, bi arrautzak, Vale. bota eta gero, botako zu irina eta semola, eta nazten hasiko zen. Neiko gogorra gehatu behar du. Gero botako zuna da, olio txorrota txiki bat, eta gatza pixkat. Vale? Eta besteik gabe. Gero, reposu oso ondo tortzea ez. Bakar reposu ikan makinan aztegea luzatzen eta gogorra dago. Reposatu balin badao, oso erraz luzatzea eta oso erraz itea. Ikusiko zuen. Bueno, eta nik jungo naiz, baratzuria eta tipulina kasu honetan, gurinetan gozatzen. Bueno, eta zeiten dezu zehazki, badakit sare sozialetan, ez da? Jendeak online bitartez iteula zurekin lana. Bai, hoi da, eguneko egunean, bezeroekin ibiltzen naiz online, gero egia da, azkatela bezero gutxi batzuk Euskal Herriko adianak, eta presentzialki noiz beka gelditzen da momentu puntual batean, baino nire lana funtsa online bidez egiten. Vale. Zer eskaintzen dezu zehazki bertan? Nik eskaintzen dut, zerbitzu oso bat, jendeak uste nuen hasieran dana elikadura eta kirola bakarrik, azkenian daukagu WhatsApp bidez harreman bat, zure zalantza guztiak argitzeko. Osa, nire helburua ez da nerekin jaten eta kirola egiten ikastea edo entrenatzen baizik, eta zure lo zailtasunak hitz egingo ditugu. Eguna antolatu, ze askotan, bizitza estilo osasuntsu bat izateko behar dugu aste bat antolakuntza batekin eta pixkat erabakitzen duguna noiz egingo dugun zer. Eta jendeari gustatzen zaio fluir eta hola juten bagea, bazkenian gaur egun ohitura txarreta juten gea. Coach bat bezala zea orduan, ez da? Zitzezak pertsona horren coacha eta lagungarri, Hasieran hitz horren kontran egon pixkat gaizki ikusita golako fama txarra bekalako, baina alderdi psikologikoare bezerokin asko lantzen dut, orduan ez dakat arazoik gaur egun onartzeko, coach partea ere badagola nire zerbitzuan. Eta zuk esan dezuna, ez da? Bai, beti nahi dugu gauzatxo bat aldatu eta hau jungoa ezin hobe. Baina zuk esan dezuna horra ipaitutuzu oso gauzak garrantzitsuak, bai elikadura, bai kirola, lua, oso garrantzitsua, deskantzua, ez da? Eta oso aztua dagona. Oso aztua dagona. Nik bezero edi esateiet, gutxi loiten maizu, gehiago izenduko zuta. Orduan, Aritz, hoi nola da? Hombre, nekatu harin bazaude, urrengo egunean gutxigo muituko zea, erabaki okarragoak hartuko dituzu lanean, gehiago agobiatuko zea, eta horrek dazka ondorio larri asko. Ni uste nun denbora gehiago akasulako jaten eoteko ere bai, Bueno, eta bestalde, ondo eatia, hidratatuta eotia, ze garrantzitsua dan, ez da? Oso. Askotan, bai, igual, buruko minea, onekia, obestia, eta askotan, ez da, ez zeulako nahi aina ur eta bihardan bezalako ura eaten, ez da? Bai, eske gore bai, ja, dakagu gure bizi estiloan sartuta, alkola gehitxo, freskagarria gehitxo, eta ni beti zaten dut, astebukaretan eta ospakizunetan, ados, baina egunerokotasunean ura izan behar dut, zure funtsa. Guk hori adibez etxian beti aita gori oso ondo erakutsiko, eta ura bazkaltzeko, afaltzeko, esnatutakuan, ultrago behar bat eman. Azkenean, etxian freskagarriak esko beto daude ez da eseotia. Osea, balin badaude azkenean iztezea esatezuna, kirola itetik iztezea nekatuta, ikitzezu gailua, eta iepa, horra izaik, burbujita hiri behira, eta esatek, freskagarria ze ondo. Baina azkenean, momentuko gorakada ematek, baina kalteitik, ez da? Bai, ni adibidez Coca-Cola zero zalia naiz, eta sozialki gelditzen naizenean ez dakat bate arazoiko jartzeko, baina zuk ezazuna, frigorifikoan irekita lehenengo filan, lata bat barin bakat, askotan naiztago goik ez izan, nola ikusi indeten, desidu sartzen zait. Bai, anuntzioari hortako dira, anuntzioa gatatzea eta nahi gabean, ito. Zertak egiten du hainbeste anuntzio,
etekina dakaelako, ezta? Hoi da. Ikusten deu eta nahi deu. Hoi da, Eta etxian balin baka hori bai, azkenian pekatu egiten deu. bai. Nik hor betu, bate esan zitxan, ura hotza txarraek. Zani, bale, bai, ura eatekenian, oia jumilenu urtrago handi bat, hotza eta horre tripa moitu itexi eta ez da gizeta. Orduan, ura kanpuan, eta Coca-Cola barruan. Orduan, iristea izetxea eta zehose freskoa nahi gartu. Claro, noski. Eta Coca-Cola itrago ematen txon, eta gero zaten, zer hain Coca-Cola eaten ura hotza ez eukitzeagatik. Hoi da. Hor zan diamesa, Coca-Cola kanpua, eta Coca-Cola beruan limazu, horrei bai ez tekela eaten, txarra zio gaina. Eta barruan da ona, ura freskoa, egon behar du. Ne hotgailuan, nien bizitza guzti gaina etxian ura hotza eukideu, eta ez dakit, ni ustet, ez da la txarra ura hotza, ez da, igual, hostu ingoizu barruak pixkat, ez da, baina... Ez da bat etxarra, eta gaur egun gaina aigea pixkat erotzen, ze sare sozialetan ikusten dira oso mezu eroak. Ze ez da bakarrik urakin, jendeak beldurra hartu jo, frutai, negaletzete haritz, egunean frutan bat, bai ez, baten bat, baina gabian ez, ez da? Eta baituke ondo, Tanik, osea, frutai beldurra jogu, baina gaieta batzu gozaltziai edo zen txerrik jatei horri ez diogu beldurrik. Ez dakit. Ja, bai, hor bat zode sare sozialetan txoak batzu esate duna fruta jatia, gure glukosa igotzeula, txutxei jantia bezala eta ez dakizeta esate. Bai, horalde handik daude. Zerrei heldu bain. Horalde handik daude, nik beti zatet. Ez da berdina frutan zukua jatea zuzenean edo fruta osua jatea. Eta nik zatet, fruta osua jaten ez dut inorri zautu gizendu duna eta ez dut inorri zautu glukosa jo zaiona, así que beldurri gabe eman. Bai, ez da, bere fibra dazka eta bere gauza dazka, guri onurak emateko, ez da? Bai. Bueno, eta orduan jendeak gehiena, zertako deitzen dik? Zertan sekak biharrak? Gehiago elikaduran, kirolaiteko perezoso gea, zertan hori behitu zanpatula fuerte. Vale. Eman jok bildurri gabe, Vale. eta ondo helduko ikbeak. Vale. Vale, bikain. Jendeak, behaiek usteute askotan, arazo bat dakatela zetete. Ariz, nahi batezek gaizki hau ematez zait, baina gero kontu batzezea oso orokorra dela. Lo falta, estresa, egunean zehar ere ez dago mugimendua, ze askotan uste deu, aldeula zortzu ordu lanian eseita, kirollegia ordu bete junda, ja bete deula. Eta nik askoz nahiagoet persona bat, kirollegia jute ez dana, eta egun osoa atzetik aurra dabiena, umekin jolasten, erosketak iten, igo gaio berte berrian eskailerak aukeratzen, eta hola askoz hobeto. Bai, erosketak ita karruak injun, lazai, erosketak ekarri, izatekena, jendia zenbat juteintuk kiroldegia kotxian, da esategia, erraiten nahi ez da, kiroldegia kotxian gute aiz, ordain duen behar dego entrenatzaileak, girotzak izet, esatek. Etxia garbitzeko norbaitei patzezio, gero diruik etzekau, eta ez gaitu kapasak lauanketan jarri garbitu, kristala garbitu, ez da? Etxia junta sofa. Bai, hoi da. Bai, azkenian, jendeak usteu, igual handicap bakarrak ala, baino gero kontuatzea aldaketa txikiak inda esparru askotan hor lortzen dela oreka. Zenei, ez zait gustatzen astakerikitea elikaduran edo astakerikitea kirolatzen baizik eta pixkat, zure ohituren eta bizi estiloan barrun sartzea gero mantendu alizateko. Ze argaldu denak ite deu, bizioak pixkat utzita edo kilo gehixin da, baina hoi mantenduko zu, urtietan. Bai, azkenean ohiturak dira, ez da? Ohiturak hobetu behar dira. Dudi gabe. Eta bai, eta gozo salia balin bagea, saiatu aigandian hartzen. Hoi da, askotan jendeak usteu, ni entrenatzaia naizelako, batxetela txokolatea gustatzen, eta justo ni oso gozo salia naiz, baina izanet, gauza bat da, ospakizun batean gozo bat lasai hartzea, eta beste gauza bat da, egunean zailtasun bat dakagun bakoitzian, eozen gozo jatia, hoi da arazoa. Bai, eta orduan, nola sartze zaio jendiai hori buruan da, barruan gelditzia? Pixkanaka jakusten, pausoz pauso. Nik astero baiekin harremana akat eta aplikazioan galetegi batzu dazkat, eta orduan ikusten detenean, ja ohitura honen bat hartzen nahi diala, igual naizta igual bai kezkatzen hasi, pixu ez dijoalako hain bizi, nik zedot, bide honetik zoaz, leheno baino gehiago muitzezea, entrenamendu txukunak dituzu, ja ikasi ez du baita ere erruduntasun gabe jaten Joseba, ze askotan jendeak kontratatzen duenean entrenatzaile edo dietista o nutrizionistan bat, gero dauzka zorion batzuk edo ospakizunen bat, eta erruduntasuna etortze zaio. Nik netzako osasuntsua ez dian elikagaiak noizbenka errugabe jatea ikastea ere oso garrantzitsua da. A ber, nola hori ulertzeko ondo, osea, errugabe jateko nola egoria, Adibidez nik egun batean izozki bat jaten badet, gero ez errudun sentitze izozki bat jandetelako. Hori da. Claro. Errudun sentitu beraiz egunero jaten baek, ezta? Bai, eta horre landu inberda zerk eragiten dizun egunero jan behar izan hori. Askotan jendeak usten du, osasuntxu jateakin ja ansiedadea juniten dela, eta ansiedade hori ere azkenean sintoma da. Ikusi beraz zerk eragiten duen, eta horri egin ze. Ansiedade hori mantentzen bada, naiztanik esan barazkiak jateko dituzu jango. Mentala asko dek, ezta, azkenian? Asko, izugarri. Eta orduan, karo, lo orduak onak dianean,
bizi estilo mugitu bat daukazunean, ondo jaten duzunean, zure egoera emozionala eta zure egoera mentala ere asko hobetzen da. Eta zu lasaiago eta hobeto egote horrek hobeto erabakitzen laguntzen dizu. Gauza gaur egun, gabiltzala zurrunbilo batean dena presaka, eta presaka gaudenean erabakitxarak hartzen dira. Muturrekoak ez gela izan behar, ez da? Zatik, azkenean muturrean jokotea izenean gero eroriteaiz. Nik askotan, bezeroen bat ikusten bat, bisiegi da bilela gauzak lortu nahian, eskufreno botatzeiot, zenik zeten diot, nik ez nahi nerekin pixua galdu eta gero berreskuratzea. Nerekin egon ondoren, hau mantentzea, eta oain zoazen erritmoak gehiagizkoa da. Bai, gehiagizkoa, eta ezin de primeratik anzesta pasa. Zirgi txarrak agun gara, ez da? Bai. Bueno, hemen txe, behitu hori goxatzen dakau, jetxin diot pixka zua, bale, pixka gehiago joko jot, horre kolore pixka gehiago hartzen nian, barren gorri botako Aldeitola nahizun, oboroil forman, o... Ezin jo, guain ningo zioten adeko nahi, ez lehortzeko, zatik gana hor reposo etortu zaio ondo guain. Esan deuna, ondo lusatzeko gero. Eta reposo hori iteko garaian, komeni zaigu, aiziak ez ematia. Aiziak ematen badio, oskola ateatzen zaio, eta oskola hori gero gogortu itea, eta oskola horrekin gio oso zaila da lusatzea. Garbitu hemen eskua lasai haritz. Bai. Eta hemen gaudela, hau, prestutzi deu, lehendabiziko urratza horeana listo dakau, hemen barazkik martxan dazkau, eta ingo dugu aurrenengo erreportaia ikustea jungo gea, bale? Bale. Usurbilian jo jungo gea, eta handago Andoni gure zai, azetan nutrizio zentrutikan, eta aholkoak emango izkigu, ba hori, nola zaintiratuak eta triskantzak eukitzitugun kirola egiteko garaian, ba ondo elikatu behar dela, hori dana ondo kudeatzeko. Goazen ikastea. Kaixo, Joseba, egunon, ze moza bete? Andoni naiz, Usurbildik, azten nutriziotikan. Kirola egiterako garaian zaintzen alduzu zuen burua, gogoratu elikadaurak ere lesioak ekitzen laguntzen duela. Lehenik eta behin, jakin behar duguna da lesio bat faktore desberdinen ondorioz etortzen dela. Horregatik jakin entrenamendu kargak eragina duela, deskantsuak eragina duela, elikadura egoki edo defizientziak ez egoteak ere eragina duela, eta horrela hainbat faktore desberdin aurkituko genituzke. Gaurkoan, faktore hauetatikan elikadura hartuko dugu kontutan. Ulertu behar dugu elikadurak hainbat funtzio dituela lesioen prebentzioan. Lehenik eta behin jakin behar dugu elikadurak energia ematen digula, muskulo, ezur eta sistema nerviosoan ere ongizate bat bilatzen duela, hidratazio egoki batek baitare muskuloak ongi egoten lagunduko digula, entrenamentu baten ostean errekuperazio egoki bat sortuko digula, eta beste batzuetan antiinflamatorio prozesuan ere lagunduko digula. Zer bilatu behar dugu elikadura osasuntsu baten barruan? Jakin behar dugu elikagai edo mantenugai bakoitzak funtzio desberdina dituela lesioen aurrean. Alde batetik proteina dugu. Proteinak kirolean gure muskulo, ligamentu eta sistema nerviosoak ondo funtzionatzea dakar. Hau da, kirola egin ondoren errekuperazio egoki batean adibidez. Eta horrela lesioak ekiditzea. Kasu honetan, gaur ekarri ditugun proteinak ondorengo bedia. Alde batetik arraina dugu, bestaldetik hemen oliasko izango genuke, arrautzak, lakteoak ere proteina kantitate izaten dute, eta bestalde proteina vegetaletan ere baitugu lekaleak kasu honetan babarronak edo fruitu lehorrak ere egokiak izango lirateke. Bigarrengo multzo bezala karbohidratoak ditugu. Hauek kirolean funtzio energetikoa du. Hau da, horren ondorioz, nekea ekiditen lagunduko digute, eta horrela lesioen prebentzioan ere bai. Adibidez, oloa, arroza, kinoa, patata ere badugu tuberkulu bezala, baina beste hainbat elikagai ere bilatzen ditugu, edo batata, edo makarroiak direla, edo beste edozein zerealekin osatzen diren elikagaiak. Hirugarren multzo bezala, koipe osasuntsua ditugu. Koipe osasuntsuak efektu antiinflamatorio dutenez, inflamazioa gesten lagunduko digute, eta horrela lesiotan lagunduko diguke. Hemen ditugu, gehien ezagutzen duguna, olio oliba birgina, hau da, oliorik egokien izango litzatekeena, fruitu lehorrak ere osasuntsuak izaten dira koipe osasuntsuetan, aguakatea ere badugu fruta koipetsu bat bezala, eta koipe multzo honen barruan baitare arrai urdinak dituen koipe osasuntsuak ere lagunduko ligukete. Laugarrengo multzo batean mineralak aurkitzen ditugu, adibidez, magnesioa, zinka, jodoa eta beste hainbat mineral. Hauek edozen elikagaitan bilatzen ditugu, batez ere barazki eta frutetan, eta
funtzio bezala kirolean, bai musklo ezur eta sistema nerviosan lagunduko ligukete. Magnesio adibidez, hosto berdetako barazketan bilatuko genuke, hemen ditugu zerbak eta hemen espinakak. Eta azkenik, 5. multzoan, vitaminak eta antioxidanteak aurkitzen ditugu. Hauek, gure gorputzean kirola egiterako garaian oksidazio bidez sortzen diren elektroi edo konpuesto batzuei aurre egiten laguntzen digute. Hemen ikusten dituzuen bezala, bai olioan vitamina E izango nukera antioksidante moduan, edo zitrikoetan vitamina C asko izaten dugu, bai piperretan edo zitriko bezala bai dugu kakia edo mandarina batzuk ekarri dizkizuet, eta antioksidante moduan beti bilatu behar dugu elikagai koloretsuak izatea. Zergatik, koloreak adierazten digulako antioksidante desberdinen onurak dituela. Azken puntu bezala, hemen dugu ura oso garrantzitsua, hidratazio maila egoki mantentzeko eta lesioak ekiditzeko. Urak azken finean kirola egiten dugunean gure gorputzeko temperatura egoki mantentzen lagunduko digu, energia edukitzen lagunduko digu, muskuluak ondo hidratatuta mantentzen lagunduko digu, koordinaziorako eta beste hainbat prozesuago. Eta horrela, lesioak ekiditzen asko laguntzen du. Azkenik, lesioak ekiditeko baita ere kontuan izan behar dugu elikagai batzu badauela ez direnak osasuntsuak. Alde batetik, alkola, elikagai ultraprozesatu eta bolleria industriala, azukre gehiegi jatea, edo baita ere elikadura desegoki bat eman eta faltak izatea. Bueno, deseo eta konpainia, gaurko zau izan da guztia, espero dut gaia interesgarri izatea eta zerbetako bali izatea, eta urrun arte nahi duzunean, hemen ikusiko gara, hasta nutrizioan. Agur! Haupa Andoni eta mila esker, eta hor argita garbi izan dek, esema barazki, frutu, danak kolore askokin, da kolore bakoitza bere histori dazkala, danetik jan behar dela, hidratoke hona diala, proteinak oso garrantzitsuak, edatiare bai, azkenian ba hori. Esaten duena, kontatzen dezuena, ia beti, baina askotan hemen dizartu eta hemen digateatzen zaigula, ezta? Eta nola iten dugu, hemen gelditzeko. Adibidez, esatizue, Aritz, ezaiak ze dieta inbiardeten, nundik noa, ze jan, nola kudeatzen de gauze aski? Askotan jendeak jan nahi ditu, zeteate, Aritz, zedekin argalduko eta askarre, no? Eta nik, ze jaten dezu gaur egun. Orduan, nik asko lan egiten dut ekibalentziekin. Jendea askotan entortze zait niri, iraganean intitula dieta itxiak. Dieta itxiak, frigorifikun pegatzeian oitakoak. Bai. Eta ez oi aztu, oi lehenengo gauza aztu. Nik eakutsi nahi zuten bakarra da, gaur egun jate dituzun elikagaietatik, ze kantitate jan berdezun bakoitza, pixu galera edo grasa galera hori lortzeko. Vale? Orduan, nik itentena ekibalentzia taula bat jarri zuri, lehen oitzien deguna, hidratos de karbono, eta horra saltzen zizkizut denak. Ogia, panemolde, pasta, arroza, lekaleak, hor daude denak. Orduan, zuk hartuko dituzu, Joseba, zui gehien guzti dizkizunak. Baina pixatu inberda, jakin inberda zenbat karbohidrato jan ditugun, zenbat... Nik bai animatuko nukela, pertsona bati, hasieran behintzat, lehenengo hastian, pixatzea ikusteko ze kantitate dian jan behar ez dakigu, ez da ze jaten deun, ez da zen berrekin nahi gehan, ez da? Hoi da, zero baina Joseba, ze gertatzea. Zure etxian razio kantitateak diala tamaino batekoak eta nire etxian diala beste batekoak. Eta denak gutxi jate du, denak gutxi jate du. Orduan, ni jartzen dizkiet kantitate estipulatu batzuk, lehenengo astean pixatzituzte, eta gero badaude pertsonak beti pixatzen jarritzen dutenak, eta beste batzuk behin ja ikusita zeintzu dian neurriak, begi puntu ondo harrapatu behar, ja gutxi gara bera horri biltzea. Hoi da. Orduan, horrek emate izuzui askatasun osoa, Joseba, zuk gustuko dituzun elikagaia jateko. Zenik zedot jendeai, zuk aguantatuko zenuke dieta bat zure gustuko ez diran elikagaiena, hoi ezin da mantendu. Igual oso ogi salia ez da, ogik ez, baina pasta, orduan, hidratuak. Atxo nahi, Vale. Hau guain, zuzen jarri berdeko horrela. Eta pixkana sartu finean. Eta egin berdekenaek. Esku batekin heldu, eta bestiakin birain. Olaite jok, vale? Traka. Hai sekula hoi ingabia, no? Vale, olaite jok. Vale. Pak. Eta guain, botatzeken nian beraino, irikitzea jau hemen. Irina eta pasaberriz. Irin pixkat. Eta hurrengo zenbait. Bira parjute baituk, eta berdin egite jo, vale? Vale. Eta orduan, jendeai ni beti diot. Inberdeuna, gaur egun jaten dezuna, ikasi zenbat jan behar dezun, gaur egun muitzezeanakin da dakazun bizi estiloakin. Eta gero, proteinekin berdina, asko uste dute zaintzea denba guztin bakailua plantxan jatia. Eta nizet, arraizalea bazea ondo, baina eske bazkagu aragik, bazkagu esnekiak, arrautzak, orduan, hoiek ere sartu berritugu jokun. Eta, adibidez,
arrautzak esatean egunero jatia da hola, edo arraia astian 2-3 jan berdara, arrai urdina gehiotan, Ni, aragi gorrilla ez dala jan bihar astian 2 aldiz baino gehiago, gauza hori guztiak... Netzako hori denak dira, adibidez, izango bazinake kirolari bat elitekoa, gauzoitan ja pixkat fin junberko ginake baino. Persona gehienak egunerokotasunean elikadura txar bat dakagunean nola hasiko gea ja hainbeste konplexutasun sartzen eta hainbeste pauso. Nahiagoet lehenengo, basia izatea elikadura osasuntxuana, eta gero jungo gea zailtzen gauzak. Eta zertan iteu jendeak akatz gehiena, zer dia elikadura horiek ez dianak osasuntxuak eta askotan jaten duna. Batzutan usten deu, saltxan di joan dana txarra dala, baina saltxa berde bat olibakin indezuna batzuk jakin eta igual ez da, txarra ez da? Gauza da, zenbat saltxa berde eta zenbat ogi pasatzeken hortikan barroa jateko, ez da? Karo, eta adibidez, jendeak ogia aipatzen dezula. Joariz, nahi oso ogizalea naiz, eta kostite zait kantidadea gestionatzen zer. Karo, baina eske ogia jan dezakezu, baina ez ogia saltxan nahi aina busti eta gero beste pastarrazio bat jan, igual inberrezu erdi eta erdi. Erosizak integrala eta ikusiko nola ez teken hain beste jaten, ez da? Ogi biuntxuri hartzen da, egerrexerren jatekena. Edo ogi horiek fruitu lehorrazkatenak, eta pasak, eta olakoak, oia beste gauza bat da. Orduan, jendeak beti dazka ekibalentzia horiek jakiteko ze kantitate eta jan behar dituzten, eta aparte beraiek ere eukiko dutela aukera, aizu haritz, ni bani jo urte batzuk tortilla frantzesa gozaltzen, eta ez diazu jarri. Jan dezaketanik, noski, guazen kuadratzea kantitate kaloriko berdinean eta aurrea. Eta gero, gaur egun endemonia hauta dauden, baki gure azukria txarra dala, gatza pasatzen bagia txarra dala, baina usteetana pasatzen bagia dala txarra, ez da bere neurrin azkenian... Bea, justo, ez dakit ikusten dan hemen, nire filosofia esaten dut bezero guztei, da 80-20. Nik nahet demoraren 80% elikagai osasuntxoak, asegarriak eta nutrito bat jatea, baina 20% bat nahi dut gauza horiek egotea. Ze 20% hori jatez badegu, denboak indena utziten dugu, gugea, de 0 a 100. Laro hori mantentzen badegu denboran, energiakin sentituko zea, grasa galduko zu, osasuntxu egongo zea, eta etzea sentituko zu dietan zaudela eta zure inguru guzti ez dagoela. Ze 20% hori badakazu. Claro, izatiakak 100%, baik esan dekena, olimpiadak irazi nahi baituk. Oida. Aizkolari honen esan nahi baek, bale, 100% jarriai. Baina bestela, goxamen pixkateuki berdio bizitzan, ez da? Bai, ze gaina ere, nik adibidez jendeak zidean joaritz, lenguan... Beto lehenko joan guain, Ah, bale. Barkatu ja mostia, Hau ite jau, trak, behitu izkin hau, hor sartukoek. Eta hau, ere bai. Hemen, bai, berrera belingo dugu. Eta hemen, hola mosten dugu nian, ja, ateatzen ditugu taliateliak. Gio, luzatu ingo ditugu, ontsa. Irin pixka gota behar izatea, bestela dana peatuta gelditzea. Baina hemen guain, hola iten dugu, eta gero egosteko garaian, ja, libre dazkau, egosteko. Euneko 80 hau oso garrantzitsua, ze nahi askotan zidete, joaritz barkatu, lan batian kanpuna faldu nun, honeatxan urtiak zian, eta dieta saltatu dut. Tanik, ez du saltatu. Euneko 20 horren barne dago, eta euneko 20 hori zuria da, eta nahi dut egotia euneko 20 hori. Eta orduan jendeak lasaitua handia hartzen du, ikusten dunean pixua galtzen dula, baina noiz behinka alditula kapritxo batzu jantzen. Nik ere adidez larun batero lagunekin afaltzen dut. Batzutan sagarrotia tokatzea, bestatutan pizza bat, bestatutan hamburguesa bat. Tokatzen dan tokian. Ez di, balio, la moskorra iriztia txia eta hola, pasaga ebile. Pasaga, eta ez du balio, gozaldu gaizki, bazkaldu gaizki, afaldu gaizki. Ez, hastian egun bat, baiz. Egunian noiz behinka, igual, azte buruan, tak, egun puntualetan alda zerbait ingazki, baino... Neurtu inbiar dugu, ez da, neurtu inbiar dugu. Gauza azuk esan zuna, Joseba, jendeak aste bukaretan, iten duna despiporre bat, ostiral gabetik igandeka bat. Ja, desfasa guaiz. Ja horrei ez dio guelta ematen. Ostegun arte ematen dio guelta, ostialien ondo eta berrio gaizki. Orduan hastian egun bat ondo, ez da? Hoida, nik esaten jendeai da, ezin nahi da, astean zehar, defizit kaloriko txiki batin 5 egunetan, baina gero Jesu Kristonak sartu astebukara osoa. Astebukaran malguak izan bergea, bai, baina malguak. Ez daun de perdidos al río. Dudi gabe. Eta azkenian da no dakigu, noiz pasatzen gean eta noiz aigean txukuntzen, ez da? Ni ustez, teoria batzuk despistatuta gaude. Ez dakigu nun daun neurrila. Oso despistatuta gaude, ze denak bakigu donuz bat jatia gaizki dagoela eta ensalat jatia ondo dagoela, baina gaitare ensala batean, zuk dituzu intxaurrak bota, gazta asko, eta de repente... Jo, salsa Cesar, potetikan... Ensaladita osasuntxu hori, bihurtzen da, 1000 eta piko hamburguesa osasuntxu bat, baina okerragoa igual, ez da? Hori da, horregatikan jendeak asko subestimatzen du jaten duna, eta gero gaina jendeak ere uste dula, kirola iten dunean, dala horno pirolitiko bat. Erretzen ditula, 1000 kaloria, eta karo, nik zen dut, barimaztea persona bat oso
forma fisiko bajuak azuna, zure entrenamenduak ere ez dira mirari bat edo zen gauza jateko moduko bihurtuko dana. Ja. Bai, eta gero ematu hemen gizakiak beti uki behar deula bizio puntu bat, ezta? Ni banekan lagun bat bombarlei ematezula utzizun erretzia eta gero Bob Esponja pasazan. Bai, oso ohiko izatea adikzio bat beste batekin tapatzeu. Bai, eta azkenian esate, bai, hau utzia, katxila, marri, okerra behil. Bai, hoi oso ohikoa da, hoi oso ohikoa da. Ai, ama, nola dan bizitza. Horeka mantentzia garrantzitsuena, ez da? Bai, baina horregatik izan zuen 180 hori ikusten dezunean, 180 horrekin inoiz baino emaitza hobeak lortzen dituzula, jende asko lasaitzen dela. Jendeak usten dut zaintzea oso zigor moduko bat dela, tenizet, karo, zuk zure buruan dakazun zaintzaren ideia zigor bat da, porque zorionetan ezin ez dut harta puska bat jan, kirolain berdezu naizta gustuko ez izan, da nik eske bilatu behar dugu kirol bat edo mugimendu bat ere gustukoak azuna. Aritz, korritietze gustatzen baino eske pila aterretzea eta nik, bueno, baina zure seme alabekin jolaste gustatzen dizu, bai, behaiekin ibili. Bueno, launak, hemen txe, itzein da behitu, Krematxo hau, listoak hau, illa. Gazta pixka gotako ja, pixka gehiago murrizten utziko deu, eta bai joa, txirek etxarraka. Hori bastante zapalda hoia, Hori bastante zapalda, bai. Egia esan potoltxoak ingoituko, baina ikusiko zuen, potoltxoak izan da, hola botako zuen bestela peatu ingoiak gehiago, bale? Eta guain hau da, trukua da. Neurri antzekoan jarri, bat, bi, hiru. Gehiegi eskiribildu ez da gero zanpatzean eta gero hau, hola, tak, golpe zehatza eman behar da. Zeratik, mosten hasten bagea bata bestiakin peatu itea, bale? Golpe zehatza eman, eta hauege badazkau. Eta ingo deuna da, bigarrengo reportaia ikustea jungo gea bitartian. Talietelia listo, irugilarra sigortzen, bideratu jau, Bazkaia. Eta gero esaten deuna, etxien, Bazkaia etegoren, askotan zenbat ultraprozesatu, zenbat pekatu iten deun, etxian ez itea atikan, saltza, barrangorrin saltza erositet. Nik, beste Cesar saltza erositet. Etxian iten bazu, a ber, koipetxo izateaka, baina gero dazkan beste gauza raro pila bat, azukre pila bat sartzen dio, gatza mordoa sartzen dio, zu iten dezunean badakizu zea izan jaten ez da? Bai, eta gainea gauza horiek, gauza onuragarriak ez diena aparte, zapore aldetik askoz ere adiktiboago dira. Orduan ez gea gelditzen aseta gaudenean, naizta beteta hon jaten jarraitze du. Bueno, jungo gea elkano bat gaztagunea, eta ikusiko zuen, asko ikasiko dugu gaztan inguruan intolerantziek eta alergiak eta eharra ikusiko zuen, asko ikasiko dugu. Kaixo, Donostiko elkano bat gaztagunetik, Iker Izeta naiz, eta gaur esnekiek sortatzen diguten digestio arazoei buruz hitz egingo dizuet. Gaur aurkeztuko dizuedan gaia, dendan askotan sortarazten zaigun gaia da. Bezeroak etortzen zaizkigu esnekiekin ukitzen dituzten digestio arazoekin. Eta arazo hauek jasatzen dituzten bezeroek ze gasa mota eraman aldituzten galdetzen digute. Esnekiak gaizki digeritzearen arrazoiak bi izan daitezke, intolerantzia edo alergikoa izatea. Definizio azkar bat emango dizuet. Intolerantzia, elikagai jakin bat digeritzeko arazoak ditugunean. Bai, entzima gabezia dugulako, edo bai, esteetako arazo bat dugulako. Eta bestalde, alergia gure sistema immunologikoa elikagai baten proteina mehatxu gisa hartzen duenean. Esnekiei dagokionez, ohikoena izaten da laktosari intolerantzia. Gure gorputzak laktosa digeritzeko behar dugun entzima, laktasa, ez duenean gertatzen den intolerantzia da. Intolerantziak guregan sortu dezakeen kalteak desorosotasun bat izan daiteke, digestio astun bat. Baina, elikagai bati alergikoa izatea, osasun arazo larria bihurtu daiteke. Orduan, alergiaren kasuan, sintomak azalekoak izan daitezke, baino larritu ere aldira. Eta dugun irtera bakarra da, animali horren esnekiak ez jatea. Adibidez, behi esnearen proteinari alergia baldin badiogu, horrek ez du esan nahi, ardi esnekiak edo hauntz esnekiak ez ditugula jan. Laktosa intolerantziaren kasuan, irtenbide gehiago dazkago. Adibidez, laktosa gazta onduetan desagertu egiten da prozesuaren bidez. Eta gero, guk ekoizten dugun gaztan ebai, ondaren gaztan, koagulazio laktikoko gaztetan ebai, laktosa oso gutxi gehatzen zaigulako.
Nola dakigu guk gazta bakoitzean dakagun laktosa kopurua? Ba, ez da erresa. Ez da erresa, askotan etiketetetan ez delako agertzen gazta horrek laktosa duen ala ez. Orokorrean, pentsatzen dugu gazta onduek laktosa ez dutela, baina kasu hontan, etiketan bertan agertzen da gazta honek laktosa ez dakalako. Gu mediko ez garenez, guk ezin dugu gomendatu ze gazta alduten jan ala ez. Baina guk badakigu etiketetan zer agertzen den. Edo gazta motaren arabera, guk badakigu laktosa kopuru gehiago edo gutxiago egongo dan ala ez. Adibidez, koagulazio laktikoko gaztetan, ez da gazta freskoa izan, gazta hau egiteko era, laktosa azido laktikoan bihurtzen da. Hori da gazta honen ezaugarri importanteneriko bat. Horregatik, gazta hau laktosa eduki arren, laktosa kopuru txikia daka. Nun aurkitzen ditugu adibidez madurazio luzeko gaztak? Alpe inguruan. Kasu honetan, dakau, komte gazta, 36 hilabetez ondutako gazta, gurpil osoa 40 kilo inguru pisatzen duna, eta leheno esan dizuedan bezala, gazta onduetan laktosa desagertu egiten da. Hau da, oaintxe bertan dendan dugun gaztarik zaharrena. Hemen onduan dakaten, Katxonerone gazta italiarra, bere etiketan agertzen dana laktosa gabeko gazta dela, eta 24 hilabetez ondudan gazta, imaginatzen dut, laktosa gutxi gobiko dula are gehiago 36 hilabetekoak 24koakin konparatuz. Baina 24koak ziurtatzen dit etiketan laktosa ez duela. Hauek izango lirateke intolerantzia duten jendeari gomendatuko genizkioken gaztak. Bestalde, gazta gazteetan edo gazta freskuan eta fermentaziorik gertatu ez dan gaztetan laktosa ez da desagertu. Beraz, intolerantzako ez dira batere gomendagarriak. Orduan, laburbilduz, garrantzitsua da jakitea zein den arazoa. Ez dalako berdina intolerantzia bat edukitzea edo alergia bat edukitzea. Eta hori, profesional batek edo mediku batek ziurtatu behar du. Eta horrela, konponbidea bilatuko da eta jakingo dugu ze produktutaz aldegun disfrutatu eta zeintzutaz ez. Bueno, elkano bat gaztaunetik agurtzen naiz, 36 hilabeteko komte gazta honekin, intolerantzako gazta aproposa, urrengo baten bueltatuko naiz beste ikai interesgarri batekin. Urren arte! Hau Iker eta eskerrik asko, ze argi eta garbi azaldueken. Egia esan, asko ikasiat, beti ikutuak dakinai kaso inbiartzaio eta gehiago produktu hori saltzeunei, uaindik eta gehiago, normalian asko jakitezu eta. Eskerrik asko eta urren arte, beti aholku errak eta gazta errazkaketa. Bueno, gurean jarraiteko, hemen jarrietena da, burrata eta baitare mozzarella. Eta ingoetena da, ez negaina, beste irekin bat eman, eta birringailuakin emango jau, krematxu egiteko, geho gainetik botatzeko. Hemen dakau, martxan ura, gatza botako deu, eta pasta sartuko deu, egostea. Bale, pixka soltatuko deu, bestela gero masakotea bezala geratuko barrun. Bale, oso ondo. Eta bestalde hor dakau, barrengorrin krema, bertara sartu behar dezula, eta birringailuakin eman ondo, bale? Venga, eta hemen dazkau ja irugi jarrak ateitu gula, ja kurruskari zeuden eta kanpuan dazkau. Bueno, kirol errutinak ebai jartzea dituzu. A ber, adibidez, zein behar dan, zalantzi gabe, gaina, nora, elikaura ikasi nuen lehenu dietetika, elikaura bakarrik pautatzen baino gaur egun, edo biak, edo batez. Ze azkenian, nik pertsona bat nekin hasten danean, inberdegu zainketa integral bat, ez bat edo beste. Eta kirolian, jendeak batez ere indarrariketekin daka deskonfiantza handia. Ikusi ditu igual sare sozialetan aksidenteak Jesukristona astakeiak saiatzen, eta jendeak beldurra dio. Ni gaina gimnasio askotan lan indet monitore bezala, eta jende askok lesionatzeko beldur horrengatik entrenatzen du bigunegi. Orduan lana da, pertsoneiak ustea ariketak konfiantzak initen eta ausartzea bere pixkat limiteak bilatzen, ze azkenian indarrariketak egiteako orduan daula, baita ere intentsitate maila bat behar dugu. Eta askotan jendeak ez daka konfiantza handirik, baina ariketa erresak moldatu ezkero dauzkan asteko egunetara, daukan demorara eta bere mailara, jendeak konfiantza asko irabazten du. Usten deuna, baina gutxi egiten deu, eta pentsatzen deu ezin gala iritsi leku batuta, baina gero arroturez behain behar, nun dago gure muga, noiz dakigu hori?
Ba, gauza da, adibidez, nik nire bezerokin egiten dutena, bideoak grabatzen dituzte ariketak egiten, eta nahi bidaltze izkeate. Eta nik bideoan ikusten dut ejekuzio abiadura zein dan eta teknika zein dan, eta hor ikusten dut benetan estutzen dan persona edo ez. Ze adibidez, askotan Joseba, zer gertatzen da? Nola ikusten dugu, benak eta teatzen zaizkionian edo... Hori eta abiadura. Nik esan ezten diet, egin 10 eta 15 errepikapen artean, eta pentsa, azkeneko errepikapena horrela. Ariz dena eman dut, tani. Azkenekoa hola, abiadura hontan, Gaizki. dena eman da azkenekoa abiadura hontan ate berzaizu. Orduan, pixkanaka da, zure buruangan konfiantza hartu eta puntu hortara hurbiltzea. Bikain, eta zenbat denbora azkenien lehenengoan hemen egontzan, Andre bat oso osasun txuzola oso heldua zala, eta beak esatezune bai, garrantzitsua ere denbora baino, itia dela, konstante izatia, Ez dakit egunero, baina bai, harrek esatezun, egun bat ezin dezula denbora gutxezula, ordula orden bat, behintzatin ordula orden hori, Bai, nik askotan bezeroak bazkat aste zaiak eukituztenak, eta igual hasiera batean 3 egun pautatu genitun, baina astegor batean entrenamendu bat itea, bat ez itea baina asko zehobia da, eta askotan jendeari kezkatzen dio, ea molatu halko dan, ni jartzen dioten entrenamendu kantitatea, baina eske, ni moldatzen naiz zu daukazun denborara eta zu daukazun materialea. Badago jendea etxean entrenatzen duna 100%, eta badago jendea entrenatzen duna gimnasioan, horri moldatu iten geha. Eta norbaitek inoiz ez dula kirolikan, zala erresa, baina badago jendea inoiz ez dula kirolikin da bildurra ematen diola edo... Bai. Egala ohitura ikan ez da? Nire ustez, pertsona horiek dira gehien onura izango dutena entrenatzaile bat izaten. Ze entrenatzaile batek egokituko dizkio ariketak bere mailara erresak izatea eta pixkanaka erakutsiko dio gauzak ondo egiten eta konfiantza hori irabazten. Entrenamendu aldetikan gero estiramentuak esaten du oso garrantzitsua dela, errekuperazioko elikadurak eba, ez da azkenian segun lenguan Andonik jakutzi zigun hemen azeta nutrizio zentutikan, batzutan ez deula ondo egiten da, zehan kirolein baino lehenuo. Zehan gero berreskuratzeko urrengo guneako berrio indartxo goteko, ez da? Eske horregatik Joseba, beti nire bezeroak akatea harremananekin WhatsApp bidez, ze agian zutani hasi gaitezke lanean orain, baina datorren astean zure lan orutegiak aldatzen dira, edo zure semien kursoak aldatu iten dira. Orduan, harreman hori daukagu, gauza horiek moldatu alizateko, egoera bakoitzea. Claro, eta orduan ja moldatzen dezu, egoera bakoitzean, eta aldaketa hori datorrenian, moldatzeko aldaketa hortara, ez da? Gero gaina diez oso perfil tipikoa da Euskal Herri mailan, jende asko da oso mendizalea eta bizikletazalea udaran, baina, karo, neguan argi ordu gutxi delako, orduan pasatzen dira sedentario izaten zet, bale. Eguraldi hona egiten duenean, bizikleta eta mendian, eguraldi txarri egiten duenean, etxian bertan edo gimnasioan, ni jarriko izizut ariketa batzuk, gutxinez neguan ere sasoi hori mantentzeko. Ze askotan jendeak ero udarako, iristen da kilo asko hartuta, iristen da sasoi gabe, eta bizikleta jutanean ez du gozatzen, edo mendia jutanean ez du gozatzen. Nahi hori pixka gertatzen, etzek iat, ni uste nian pixkat hartzan itualako, neguan pixkat gorputza, txak, eta dek egia esan, udan, egunak hain luzia dira, baserri neotezeak gauzak iten, ondartzan gabeko amarrak arte, eta azkenian, ez dakit, beti kiloen bagaltzen dut udaran, eta neguan hartu. Ez dakit normala dan, edo... Guztiz normala, ze azkenian gu tximutatik gatoz, eta argia dagoen ordutan mugitzeko mezu hori iriste zaigu burmuina. Eta iluntasuna dagoenean, deskansatzeko, hartzak bezala kobazulan sartzeko, orduan oso ohikoa da, Joseba. Ez da. Hola ondo, Joseba, edo gehiago zatu behar da? Ezin hobe. A ber, itxura erra daka horrek, dana listo dakau, platera eratzeko. Ezin hobe. Bueno, jendiak, zukin nahi badu kontaktatu. La bombilla saludable jarriko deu sare sozialetan, o nola topatuko izue? Bai, sare sozialetan oso aktibo duten naiz, eta dozein zalantzarin bakate, mezu zuzen bat bialdi dezakete, eta hor pixkat behaien kasuistika kontatu, behaien zalantzak arazoak, eta ikusiko genuke, nola bideratu behaien helburutara. Eta jendia ze idazte izu, o privatutikan, o bestia, eta bakarrikan Instagram dakazu, o zesare sozialko da dituzu? Instagrama bakarrik mugitzen ez, baina Instagraman bertan nen perfilan bakate WhatsApp enlazea nekin zuzen entziteko ere bai, eta ego baita ere Instagrameko publikazioetan komentario bat jarri ezkero ni adiegoten naiz eta komentario joiek erantzuten ditut. Bikain. Bueno, hemen pasta berezin dio, eta liate lipotolituak indizki jau, baina pinta bat sekate gauek, ezin hobia. Eta hemen hori, esatezu, razioa, segun nola zabiltzan da, segun zema ganberezun, pasta gehiago, gazta gutxio, irugilarra batez, horri bili berra lantzan, ez da? Oida, adibidez, irugiarrakin, nik ez nago irugiarra nauka, baina ni oso jatuna naiz. Hor nahi egoet, irugiar gutxixio eta pasta gehixio edo beste aragirien bat, irugiarra izan berrian. Baina, bueno, holako okazio berezintzako, ez dago gaizki. Hola, barroa, ez da? Bueno, irugiar jarreko zio, horrela xe, eta baitare, berezi pikatua. Venga,
Horrela, ingaketegi eroi esos. Hemen, indeu, plater eharra, gonbidatu paregabia, eta badakizue, osasuntxo nahi bazue, eta kezka bain bakazue, garrantzitsuna profesional batekin martxan jartzia, ezta? Askotan gure kabuzazte gea, eta dieta bat, eta bestia, eta ua, eta gora, bera. Bai, egia esan ni onta dikatu oinalen ibili nintzen nutrizionista eta juten, eta profesional on batek eakuste izkizu zeintzuk dian oinarrizko printzipioak eta zure bizitza osoako ja zeuren kabuz gauzak emateko modun eoteko. Eskerrik asko. Zuri, Joseba. Eta ikusiko da, txik. Bueno, hemen gelditzeka, guantxe prestatuko jati beste platera, Bueno, hori netzako eta netzako prestatuko behar. Agor lagunak.